jarriko dut indarra klimaldaketako arazoan, nire esperientzia gehiago kokatzen delako arlo honetan, eta gero naik bueno, pues egingo du igual hausnarketa orokorrago bat. Eta ditu diot, sarrera orokorra, ba, klaro, gehi minututan ere, gauza asko kontatzea saia delako, baina, bueno, espero dut interesgarria ingo zaizuela, eta, bueno, gero hori, galderako prest. Bueno, beti gustatzen zaitaztean nire itzaldia nolabait galdetzen, ez? Jendeari ia ba, klimaldak aldatzen ari den eta nola ote dakigun, ez? Eta orokorrean beti jendeak esaten du baietz klimaldatzen ari dela eta temperaturak igotzen ari dela, ez? Temperatura da horrelako adierazle edo ikusgarrien dugun adierazle hori, ez? Baina gauza bat garrantzitsua da, ulertzea klima dala epe luzeko joeraz eta ez meteorologiaz, bale? Orduan horrelako batzuetan, ba, esaten digutenean, jo, pues bitu, negu hontan elur pila bat egon da, orduan non dago klima aldaketa, ez? Bueno, ba, horrelako esaerak edo horrelako kontzeptuak ere argitzeko asmoz, ba, ekarri dizuet NASAk egindako bideo hau. Eta bideo honetan ikusiko duguna da, 19. mendek amaieratik gaur egunera arte, mundu osoko temperaturek zenolako bilakaera izan dute. Eta zergaitik 19. mendearen amaiera, bueno, ba, bertan hasi zelako, edo bai, martxan hasi zelako, industriar iraultza, eta hor datza gero ikusiko dugun bezala arazonen abia puntua. Orduan, hau bideo hau, esan bezala, NASAk egindakoa da, YouTubeen topatu dezakezue, eta hemen ikusten duzue kolore eskala bat, ba, ahi ba, markatu. Gero eta, zera, balio gorri, laranja horiagoak, ba, temperatura igotzen dihoa, eta urdin txurizkak, ba, ba temperatura berantza. Bueno, 2018an gelditzen da, baina 2020a izan da, 2016rekin batera urterik, erregistroak dauden garaitik, urterik beroena, ez? Orduan, datuek, nolabait, evidentzia zientifikoek esaten digute klima aldatzen ari dela. Kasu honetan, temperatura ikusten ari gara, ez? Lehenengo, ikusten da oso argi temperatura handitu zioan dela 19. mendetik ona, eta gero ikusten da beste fenomeno bat, ez? Ez dala gauza bat homogeneoa, leku guztietan berdin gertatzen dana, ez eta aldi berean, ez? Hau da, beste ezaugarri bat ere klimaldaketarekin oso presente izan behar duguna. Baina, esan bezala, klimaldaketa ez da, temperatura ez da adierazle bakarra, hemen daukagu adibidez, ba, Groenlandia eta Antartikako izotz, izotz geruza hundien masa nola bilakatzen ari den 2002 urtetik aurrera. Ta, bueno, hemen eskala desberdina da, baina bueno, ikusten duzuenez, Groenlandian eskala pixkat handixagoa, hau da, galera handiagoa da, eta ikusten duzuenez, kasubietan ba, oso joera nabarmena da, eta izotz geruza biek masa gutxitzen, geruza bien masa gutxitzen ari denez. Hemen kontrako prozesu bat ikusten dugu, ez? Hau da, itsas mailaren altuera. 1900 urtetik, ba, gutxi gora bera gaur egunera arte. Eta ikusten dugunare bai da, ba, beste joera bat gorantza egiten duena. Zenbat gorantza? Ba, 20 cm inguru, 20. mendean zehar, edo azkenengo 120 urteetan zehar. Eta gainera, 1983tik aurrera, laranja ikusten duzuen honetan, ba, satelite bidezko neurketak dira, zehaztasun handiarekin, eta ikusten ari garena da, bizkortzen ari dela itsas mailaren igoera hau. Bale? Beraz, temperatura ikusi ditugu izotz geruza handiak murrizten ari direla, eta ikusten ari gara, itsas mailaren altuera ere igotzen dijoala. Beraz, da prozesu bat klima osoari eragiten diona, ez da bakarrik temperaturarekin erlazionatutako prozesu bat. Eta berriz ere esango dut, hauek dira evidentziak, bali, dira neurketak, dira datuak, ez dira modeloak, ez dira etorkizunerako proiekzioak. Orduan, urrengoan bururatu
alzaigu ez, zergatik ari den klimaldatzen. Bale, onartzen dugu, klimaldatzen ari da, baina zergaitik ez. Eta, bueno, ba, hemen daukagu txikitatik ikasten dugun prozesu bat, ez? Negutegi efektua, eta nolabait, ba, gure planetak atmosfera bat dauka, atmosfera horri esker bizitza bilakatu eginda gure planetan, hau da, da, gauza bat naturalki gertatu dana, eta ona izan dena bizitzerako. Zer gertatu da, bai, iraultzar, industria iraultzar ondoren, isurpenak erregai fosilak erretzerakoan, ba, gas batzuk, negutik efektuko gas batzuk, eta ezagunen agian CO2 da, baino ez da bakarra, handitu zioan dela atmosfera, bale? Gure ekimenen ondorioz, ba, gehiago pilatu dira gasoiek atmosfera, eta gasoien daukaten ezaugarria da, ba, eguzkitik datorren irradiazioa xurgatu egiten dutela, atmosfera nolabait epelduz, ez? Ba, bueno, areagotu egin da prozesu hori. Zenbat areagotu egin da? Bueno, ba, hemen daukazue grafika bat, da CO2 kontzentrazioa atmosferan. Eta ikusten duzuenez, ba, nahiko egonkor, 2080 ppm, ppm da parte por milion, bale? Kontzentrazioaren unitatea edo. 2080 inguru, PPM inguru mantendu da egonkor, hau da azken 2000 urteak eta bapatean, ba, 1900 urte inguruan, ikusten dugu bapatean hasten dela, ez? Eta hemen galdera bat botako dizuet. Badakizuet gaur egun zenolako kontzentrazioa dagoen? Esmatu ezakezue? Venga, bota, zenbaki bat. Amaia edo Virginia, zuek behintzat. Lareun edo. Lareun edo. Bueno, pues hortxe gabiz, bai. Martxo, aurtengo martxoan lehen aldiz gainditu da 420ko muga. Inoiz, orain arte erregistroa dagoenetik, inoiz ez da gainditu, eta orain ba, gainditu egin da, eta gainera ez duzu hemen ikusten beste grafika batzuk ditut, baina azken 800.000 urteetan, inoiz ez da CO2 kontzentrazioa 300 ppmetik gora igo, eta orain, ba, hemen txegaude. Vale? Beraz, zeo zer gertatzen ari da, eta zeo zer hori ez da prozesu natural bat da gizakiak sortutako ondorio bat. Nola ulertu dezakegu zer gertatzen den isurpenekin? Bueno, ba, imaginazazu atmosfera bainuontzi bat dela, bai? Eta bainuontzi horren ura da CO2 kontzentrazioa atmosferan. CO2 kontzentrazioa hau egonda egonkor gutxi gora bera, txorrotatik sartzen dena eta ustulekutik ateratzen dena, ba, 800.000 urtetan zehar gutxi gora bera egonkor mantendu da. Iraultzar, industriar iraultzaren ondorioz, hemen egin hasi garena da, negutegi efektuko gasak botatzen atmosferara, bale? Beraz, hemendik sartzen dena, txorrotatik ateratzen dena, baino ontzira, asko handitu da, fluxu hori. Eta ustulekutik ateratzen dena, gutxi gora bera, hortxe gelditu da, egonkor, bale? Bueno, ozeanoak asko xurgatu du, basoen, mundu osoko basoen eta oianen rola ere hor dago, baina, baino gertatu dana da, desoreka bat sortu dela, baino ontzi honetan sortzen sartzen den fluxu eta ateratzen den fluxuen artean, bale? Beraz, ze gertatzen da orain? Bueno, ba, ikusten ari garena da, gero eta ur hori gorago joan, gehiago aldatzen dela gure klima sistema eta horrek arazo larriak sor ditzakela, aldaketa larriak sortzen ari direla dagoeneko eta okerragora joan gaitezkela, ez? Eta beraz egin beharko genukena, ez? Simil oso simple honekin da, oso argi, zaila da ustulekua handitzea, erresagoa da txorrotatik ateratzen dena murriztea. Galdera, badakizue ze sektorek isurtzen du gehien Euskal Autonomia Erkidegoan? Hau galdetzen dudanean norm... Bai, bota, bota, bota. Ez dakit, nekazaritzan inguruko berriren bat osne baina entzun oinazko ez tala. Ez nauzio. Vale. Euskal Herria seguro, vale. Nekazaritzan hori ez da izango. Oso produktore txikia gare. Oso, bai. Eguneko laua gakarekan generatzen dugu gure orokorri egin orduan, ez? Oso, eta orduan? Industria izango da. Zein da? Industria izango da. Nik industria izango nauke. Ba, behitu, beti esaten dute hori, eh? Itzaldi guztietan esaten dute. Baina abeltzaintza da, ez da? Baina ez.
energia sortzen ditu eren bat, gutxi gora bera, uneko 34, eta garraioak beste eren bat. Hau da, sortzen diren isurpenak, eh? Vale, hemen ez dugu kontutan hartzen, industriaren ekarpena 18%koa da, hemen ez dugu kontutan hartzen, industriak kontsumitzen duen energia, vale? Kontsumoaren ikuspuntutik begiratuko bagenio grafika honi, ba, handituko litzateke industriaren ekarpena, gutxi gora bera, pues, ia 27%-ra edo egoko litzateke, igoko litzateke ere bai, bizitegia edo etxe bizitzen ekarpena ere bai, vale? Baina sorreraren nola sortzen diren, isurpenak nola sortzen diren ari bakarrik begiratuko badiogu, ba, erkidegoko bi erenek garraioa eta energiaren artean banatzen dute. Eta garraioa eneko la... Energia barruan zesartzen da. Nola? Energia barruan zesartzen da. Energia sortzea. Bai. Elektrizitatea sortzea, adibidez, edo Petronor, adibidez. Energia sortzea, elektrizitatea. Gaza erretzea, hori da. Bai, elektrizitatea sortzeko, bai. Vale? Bueno, garapenari ikusten badugu, hau ez da aurreko txosteneko irudia da, berreskuratuko dut, baina hemen ikusten duzue Kyotoko oinarri urtea 1980 da, eta hemen ikusten duguna da, bueno, ba, 8 milioi tona inguru isurtzen zutela industria eta energia, eta industriak bere lanak egin dituela, energia efizientzia eta beste neurri batzuei esker, ba, ia erdira murriztu dituela bere isurpenak azken 30 urte hauetan. Aldiz, bueno, ba, energiarena hor daude, noski murriztu zan ere 2008-tik aurrera, hemen beherakada bat dago, baina ikusten duguna da garraioa, ba, gorantza dihoala. Vale? Eta hau garapena ikuste ere garrantzitsua da. Ez bakarrik non dagoen nortzuk, ze arlo diren gehien isurtzen dutena, baita ere, ba, nola, zenolako hori, ba, joera daukaten. Orduan, zer egin dezakegu klima aldaketa gelditzeko? Hemen, oso laburki, azalduko dizuet, 2015an egon zala Parisen goibilera bat, eta Parisko akordioa deritzona onartu zela Parisko akordio horretan. Hori da, orain daukagun hoja de ruta edo gure plana, nolabait mundu osoko plana, klima aldaketari aurre egiteko. Zer adostu zen? Bueno, hainbat gauza adostu ziren, baina neurri garrantzitsua izan zala da mantendu behar dugula munduko batez besteko temperaturaren igoera 2 gradutik behera. Ez 2 gradutara, eh? 2 gradutik, eta gainera esaten du well below, oza, nahiko desente 2 gradutik behera mantendu behar ditugula mundu osoko temperaturak. Eta ahaleginak egin behar direla temperatura igoera hori 1,5 gradutara murrizteko. Badakizuen on gauden orain? Bi grado esan da zuen, ez? Bai, horrin guru. Bi gradutik bera mantendu behar dugu, bale? Orain gutxi gora bera 1,1 gradu igo da dagoeneko. Beraz, Parisek esartzen dituen helburu horietatik oso gertu gaude, bale? Parisek esaten diguna da, 2 gradu eta 1,5-tik, tarte honetan 1,5-2 gradutan temperatura hor gelditu behar dela, bai? Eta ahalik eta beherago, ahalik eta ondoen, eh? Baina, bueno, 2 eta 1,5 tarte honetan mantendu behar ditugula temperaturak. Eta, bueno, hemen ikusten duguna da, ba, gerturatzen ari garela, desente, helburu honetara. Eta zergaitik helburu hau, bueno, ba, ikusten dena da, 2 gradutik gora gertatu daitezkeen aldaketak eta jaso daitezkeen inpaktuak direla, izan daitezkela izugarriak ekosistematan, baina baita ere gizartearengan adibidez, 1,5 eta 2 graduren arteko desberdintasuna bero boladei dagokionez, ba, badago, igoko litzateke bero boladen menpe dagoen jendea, hiru bider. Vale? Osea, ikusten duguna oso aldaketa txiki bezala, ba, gradu berdi nora dijoa, ba, klima sisteman oso aldaketa handia da. Hau ulertzeko beste modu bat, ba, sukarra daukagunean bezala, bai? Guk 36,5 dago eta gradu bat igotzen denean temperatura, ba, azten garaia txartu sentitzen, ez? 37,5. Baina beste gradu bat igotzen bada, jo, eta 8,5ekin gaude ja ohean eta etxos polvo, ez? Eta beste gradu bat igotzen bada, ba, ospitaleratzeko moduan. Eta 4 gradu igoko balitz, ba, gure sistema
ba, krisi serio bat izatekotan dago, ez? Bueno, ba, klima aldaketarekin antzeko gertatzen da. 2 gradu ez dirudi asko, baino dagoeneko 1,1 gradu igo da, gerturatzen ari gara, eta gainera, hortik gora goazen einean, jaso daitezken inpaktuak larriagoak lirateke. Eta zeintzuk dira inpaktu hauek? Bueno, pues oso argia den bat da, bero bola dena, ezta? Eta lehen esaten izuen bezala aurrikusten da, batez ere, Europa hegoaldean, eta hor Iberiar penintzula barne, eta gu ez gaude Espainiako hegoaldean bezala, noski, baina hala ere, bero, dexente berotuko den gunean gaude, bero boladak handituko dira. Eta ez bakarrik temperatura maksimoa, baizik eta bero bolada horren iraupenare bai, egun kopurua, bale? Honek, eragina izango du ere bai, ba, ur baliabidetan eta elur baliabidetan. Eta honek garrantzia duka, ez bakarrik urari dagokionez, ba, bueno, beste aktibitate sozioekonomiko batzuetan kasu honetan, ba, bueno, jarri dut neguko turismoaren aktibitatea, baina bueno, beste edozein izan ziteken. Zuten mehatxua ere handitzen da klima aldaketaren ondorioz, oza, da, klima aldaketa ez ditu suteak sortzen, baina bai areagotzen ditu suteak sortzeko egoerak, ba airea beroago dagoelako, lurra lehorrago dagoelako, zuaitzek ere ezetasun gutxiago daukalako bai zuaitzek eta bai lurrak, ordun egiten duena da faktore bat gehitzen dena egoera bati eta okertu egiten duela egoera hori, ez? Beste gauza bat da nolabait desegonkortasuna sortzen duela klima sisteman eta jasan ditzakegu bero boladak udan eta aurrikusita dago Euskal Autonomia Erkidegoan adibidez udan temperatura ba 3 gradu igo daitekeela eta ur baliabideak murriztu eta aldiz neguan ba horrelako euri jasa bortitzak izan ditzakegula, ez? Eta honek ba uholdeak bezalako arazoak izan eman ditzake hau 2018ko uarteko argazkia da, baina 2018ko argazkia da, holako muturreko gertakariak maizago gertatuko direla ikusten ari gara. Kostaldean ere lehen aipatu dugu itsasmailaren aldaketa. Horrek esan nahi du itsasmaila horren gainean gertatzen diren denborale, olatu, muturreko gertakari guztiek ere gorago dagoen itsasmaila baten gainean gertatuko direla eta euren eragina haundiagoa izan daitekela, bai? Eta honek ere ez bakarrik etxe bizitzetan, azpigituratan, kasu honetan hau Bermioko portua da, baino ziur Gipuzkoan ezagutzen dituzula, ba Getaria tarteko errepideak eta beste hainbat gizarte infrastrukturak kaltetuak izan daitezke, ez? Amaiak aipatzen zuen nola honek ere hegoaldeko herrialdeetan ere eragina izango duen eta hau da Senegaleko argazki bat. Senegalen eta orokorrean mendebaldeko Afrikan higadura arazo bortitza dukate. Bi urtero 2 metro kostalde galtzen dute higadura eta hau areagotzen ari da klima aldaketaren ondorioz. Eta bueno, ba lankidetzak diruz lagundu digu proiektutxu bat dakarren eta ikusi dugu, bueno, pues horrelako prozesuak nola areagotuko diren, kaltetutako guneak handiagoak izango diren eta honek kalte sozialak ikusi dugu populazioa arriskuan dagoen populazioa handitzen dela eta bikoiztu daitekeela etorkizunean eta baita kalte ekonomikoak ere. Eta gero beste gauza bat nahi baduzu gero eztabaidarako, noski herrialde industrializatuek gehiago isurpen gehiago sortu dituztela historian zehar, hau da, klima aldaketaren arduradun nagusi direla, aldiz izango dira garapen bidean dauden herrialdeek inpaktu hauek jasoko dituztenak batez ere, ez? Orduan hor badaukagu etikaren ikuspuntutik eta justiziaren ikuspuntutik, ba bueno, ba eztabaida bat, ez? Vale, beraz, inpaktu batzuk, naiz eta isurpenak murriztu, inpaktu batzuk jasango ditugu, ikusi dugu itsasmaila ja dagoeneko igotzen ari dela, muturreko gertakariak gertatzen ari direla, orduan badago bi politika nagusi klima aldaketari aurre egiteko, horrela modu orokorren azalduta bat, isurpenak murriztu, lehen ikusten genuen bainuontziari dagokionez, eta honekin lortuko duguna da inpaktuak txikiagoak izatea, ez? Eta bigarren politika izango da, bueno, ba, gelditzen diren eta hala ere sortatuko diren inpaktuei aurre egiteko neurriak, honi egokitzapena
deitzen diogu. Eta zen olako neurriak dira hauek, bueno, pues, izan daitezke azpiegiturak, hau da Tamesiseko barrera, ez dakit ezagutzen duzuen, barrera mobila da, zabaldu eta itxi egiten da, segunetak itxasoko egoera zelakoa den, eta nolabait babesten du ba, Londreseko itxasadarra. Beste kasu batzuetan, ekosistemek ere gure alde jokatu dezakete, hemen ikusten dugu ba, olatu bortitzak, eta hau da manglarek jokatzen duten rola, ez? Ba, kostaldea babesten, ikusten duzuen, manglareak daudenean, ba, kostaldea babestu agertatu da, eta orain, adibidez, Asiako hegoaldean eta Afrikako gune batzuetan, manglareak berriro jartzen, landatzen ari dira kostaldea babesteko. Euskal Herria manglareak ez ditugu, baina baditugu padurak, eta padurek badaukate gaitasun bat, igo da euren topografia handitu egiten dela, sedimentua harrapatzen dute klima aldaketari erantzunez. Beraz, gune naturguneak babestea, ez da bakarrik ona per se, biodiversitatea bultzatzeko ere bai, baita ere, ba, gu babesteko balio dutelako. Amaitzen ari naiz, minutu bat pasatxo nabil, baina amaitzen ari naiz, ja. Beste modu bat, bueno, ba, hemen daude adibidez konponbide malguak deritzenak, ez? Zuk egin dezakezu dike bat eta dike hori bakarrik erabili dezakezu dike bezala olatuak gelditzeko, baina badaude beste neurri batzuk eta hau da Kopenhageko planeko neurri bat, auzo honetan ikusten zuena da horrelako parketxo bat sortzea eta parke honek euri jasabortitzak daudenean ura harrapatzeko balio du eta gutxitzen dute uholde arriskua, ez? Eta uholde kalteak. Eta berriz ere dena ez dira azpigiturak, hemen behar dugu gizartearekin erlazionatutako neurriak, larrialdi sistemak, prebentzio neurriak, lurralde antolaketa eta hiri plangintza izango da gakoa, eta azkenik ba, oso kontutan izan behar dugula ere bai, hartzen ditugun neurriak hartzen ditugula, badaudela kolektibo batzuk, zaurgarriagoak direnak, eta hemen, bueno, pues, bero bola dei aurre egiteko, ba, oso argia da nagusien edo gaixoen urrakortasun hori, baina ego herrialdeekin lotuta ere bai, ba, kasu batzuetan, euren bizimodua ere jakean dago, eta ikusiko ditugu migrazioak areagotu daitezkela ere bai klima aldaketaren ondorioz. Eta beste barik, hau da, hau zan nire sarrera aurkezpentsoa oso azkar.